Kaixo politak! Ongi etorri dantzatekara? Bai, zuekin guztiekin abestionen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetako protagonista autobusean izeneko abestia dugu. Zaindu gidariak, zoiukatu, kontxo, bai. Bagoaz autobusean! Bai. Eta klaksona joko dugu. Po, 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 po. Oso pozigoaz autobusean. Bai. Juhu! Juhu! Autobusean, po, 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 gabiltza bai gustura. Juhu, juhu. Jarraitzen dugu autobusean, eta ui. Zer gertatu da? Ze? Gurpila, lehertu eginda. Bagoaz autobusean. Baina Maite etorri da. Kaixo, Maite! Eta txikleak harri du. Txikitza. Eta gure txoferrak, aupa. Txiklearekin konpondu du. Txalo bero bat. Baina aiba batean, ui, gurpila lehertu da. Maite gure lagunak, kaixo Maite. Txiklea atera du, txikitza. Eta gure txoferrak, aupa. Harekin konpondu du, txalo bero bat. Nere, zer gehiago gertatu autobusean? Ui, kristala apurtu da. Crash! Baina aiba batean, kristala pitzatu da. Clash. Eta zer gehiagoeneko? Besaulkia apurtu da. Crash! Baina aiba batean, aulkia puskatu da. Eta zer gehiago? Atea zabaldu da. Baina aiba batean, atea ireki da. Bueno, aupa gidari guztiak, bai. Agur! Hau bazuek eta gora, euskara, aio! Kendu, paretik. Juhu! Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETV Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.